baztandarrok, duela 500 urte Nafarroaren, hau da, gure egitura soberanoaren azken aztarnaren independentzia defendatu zutenei, agur eta ore egin nahi digu. Guk, Euskaldun gisa, duela 5 mende tuteran Lizarran burgi, donde badi garazi, Garruzen, noainen eta berze anitz lekutan gure libertiaren sugarra babesteko, borrokatu zirenak omendu nahi ditugu. Amaiurko etxarrian, Nafarroaren independentziaren alde bere bizitza eman zutenen kemen gogoan, zeratu. Nafarroa menderakaitza bizirik da. Euskaldun guztion Nafarroa bizirik da. Udalunek bat egiten du 1512ko konkistaren 5. urtemuga gogoratzeko abiatuko diren ekimenekin eta bere ahalen arabera laguntza eskainiko die. Amaiurko herriak egina duen Biltzarrako daiarekin bat egiten dugu eta gure ordezkaritza igorriko dugu bertara. Amaiurko herrianen aldarraketena gurea egiten dugu.